Zaten nuen bezala, Bilbon aldaketa sustatzeko EH Bilduk abiara zitako prozesuaren baitan kokatzen den beste hitzordu bat aurkestera gatoz gaurkoan, larun bat honetan hain zuzen ere egingo den jardunaldi irekia. Eta aldaketa diogu, EAJ-ak 35 urte luzez Bilbon gobernatu ondoren, gerota nabarmenagoa baita, hiriak aldaketa bat behar duela. Hiriak haize freskoa behar duela. Azken 4 urte hauetan, are argiagoa ikusi da EAJ-ak Bilbon garatu duen ereduak ondoa jo duela, gehien dutenen interesei begirakoa dela, eta zaharkitua dagoela. Hau da, abiadura biko Bilbo baten aurrean gaudela, non erdigunea eta auzoen arteko amildegia handituz doan, ez bakarrik hirigintzari dagokionean edo eremu urbanistikoan, baizik eta baita ere eremu sozialean. Urteetan garatu den politika modu horren ondorioak, sekulako propagandaren bidez eta mendean harturiko hedabideak nahieran erabiliz, maizuki eskutatzen dituen arren, klientelismoa, lagunkeria eta pelotazo urbanistikoak nagusi diren hiria dugu Bilbo. Gezur eta era guztietako trikimailuak erabili dira, hiriaren antolamendurako plan orokorra aldatzeko eta kale nagusia merkataritza kate handien mesedetan irekitzeko, saltoki txiki eta ertainei izugarrizko kaltea eraginez. EAJ-ak darabilen politika zaharren azken adibidea da hori, baina hainbat adibide ikusi ditugu azkeneko hilabeteetan. Alde batetik, Iberdrola dorrea eraikitzeko egindako pelotazo urbanistikoa, Gardoki kaleko iruzurra, Artazaminako rekalifikazioa edota duela hilabete gutxi BBV-ek eskuratu nahi zuen Plaza Biribilaren zati hori, ba, mobilizazioari esker izan ez balitz, momentu honetan merkatalgune handi baten eskura egongo litzatekeena, ez? EAJ-ak gidaturiko operazioak izan dira hauek guztiak, baina PP eta PSren leialtasun ezinbestekoarekin beti ere. Joan den ostean, gure sorpresarako gainera, bere burua aldaketaren berme gisa aurkezten zuen alderdi sozialistak, nork eta gai gehienetan bere botoak EAJ-aren zerbitzura utzi dituen horrek, zertarako eta urrengo legegintzaldian lehentasunezko bazkide postua ziurtatzeko. Labur bilduz eta ez gara errepikatzeaz nekatuko, EAJ-ak Bilbon gobernatzen du alderdi popularrak Estatu Espainoleko edozein hiritan gobernatu dezakeen moduan. Baina, zorionez, pentsatzen dugu jendean askatu dela eta jendea jada zidela aski da esaten, eta hain justu posizio horretan dago Euskal Herria Bildu, azkeneko 4 urteotan egon izan den bezala. Aldaketa sakonak eta politikagintza berri bat eskatzen duten herritarrekin gaudegu, eta ziur gaude Bilbon gehiengo garrantzitsu bat garela. Nahi duena gutxi batzuen interesei soilik begiratzen dien elitea laister iragana izatea. Horregaitik, gure erronkarik nagusiena egoera honi buelta ematea da, gehiengoaren aldaketa nahi hori egi bihurtzea, denon-denon ilusioa eta ekarperen bidez, eta den-denon indarrez baita ere. Eta horri erantzuten dio, hain zuzen ere, orain Txabik azalduko dizuen jardunaldi irekiak. Bai, Etxiberrek aipatu dituen motibo eta arrazoi hauengatik, ekin genion iaz prozesu parte hartzaile bati. Eta haren lehenengo helburua hiriaren diagnostiko eguneratu bat egitea zen. Aldaketarako oinarriak aztertzeko eta zehazteko lan horretan, esparru guztietako adituek zein arituek parte hartu zuten eta parte hartzen jarraitu dute. Aurrena diagnostikoa egin eta ondoren herritar guztiei irekia agertu genuen La Bolsan egin genituen jardunaldi batzuetan. Azaroaz geroztik gure webgunean bilbo.ehbildu.eu satarian izan da azterketa horri ekarpen gehiago egiteko aukera, galdetegi zabal baten bidez. Eta esan behar dugu proposamen esanguratsuak jaso ditugula, esanguratsuak eta gainera kantitatez nabarmenak. Orain, arlorik arloko proposamen horien guztien artean, lehentasunak finkatzeko ariketa kolektiboa
egitera goazela iragartzen dizuegu. Zabalguneko azokan, ilaren 24an, hau da, larun bat honetan, egingo dugun jardunaldi irekian. Datozen urteetan, herri programatik arantzago, Euskal Herria Bilduren jarduna norabideetuko duen ibilbide horria osatuko duten neurriak adosteragoaz, denon artean. Lan saioak goizeko 11etan izango du hasiera eta goizeko ordu bat, eguerdiko ordu bat aterdiak inguruan amaitzea espero dugu. Ez da beharrezkoa izena aurrez ematea eta bertara minutu batzuk lehenago agertzearekin nahiko izango da bertan parte hartu ahal izateko. Hiru bloketan antolaturiko 11 lantaldetan egingo dugu lan. Hauek dira blokeak eta lantaldeak. Herritarrak lehenetsiko dituen hiria. Enplegua, fiskalitatea, politika sozialak eta etxebizitza eskubidea lantaldeekin. Hiri iraunkorra blokea, hirigintza, mugikortasuna eta ingurumena lantaldeekin. Eta bertoko kulturan oinarrituriko hiri inklusiboa. Euskara, gobernantza herritarra, anistasuna eta politika feminista lantaldeekin. Talde txikietan egingo dugu lan, bertan bilduriko guztien parte hartzea errazteko asmoz. Herritarrak ahalduntzeak berebiziko garrantzia duela uste dugulako. Bilbotarrok izan gaitezen ez soilik Bilboren etorkizun erabekiko dugunak, baizik Bilbotarrok izan gaitezen Bilbon oraina erabakiko dugunak ere. Hala, maila pertsonalean parte hartuko duten herritarrekin batera, Bilboko elkarte eta eragile sozialetako ordezkariak ere gonbidatu ditugu. Zentzuekin diagnostikoa partekatzen ari garen eta haien ekarpen eta proposamena jasotzen, hainbat bileraren bitartez. Halaber, aipatu nahi dugu Bilbo behetik gora eta osoetatik hiriguneraino eraikitzeko lanean benetan garrantzitsua izaten ari dela Euskal Herria Bilduk 15 auzotan dauzkan lantaldeen lana. Eskerrik asko.